Bueno, uste dut argi gerala ez gala bape ondo sartu jokun, lehenengo zatixan, eta eurak itxiaz asko jena ateskugun, aiari euran golak eta gero ja buelti emoti partidei oso gatxera. Bueno, bigarren zatixan urten dugu partidei buelti emotea, ikusi hor ondi pare bat jugada. Nik uste dut klabe izan dana Raulen 2-2koa nola askune, baina bueno, ekipuk aldabena bota erau zela esan bigarren zatixan, eta da pena bat, aukera ederra zan, tablan gorutzetzeko, eta bueno, eskapaten aten daue puntuk. Baina bueno, hau hemen ez da paraten, eta hone buru altza eta aurrez egin bir. 2-2 zan, eta eurak ikusten ben, ez zile kapaz minik emoteko, ez? Oso importante izango zen hori 2-2 gutzat, moralak gorutzetxe eskulako eta euraien cambio, bilurre sartu gorputzen, ez? Baina, bueno, hor ez da besteik, falti pitarau eta halan da guzti be, gero euran gola etorri ere, ahalegin juga, beste gol bat sartu dugu geuk, eta da pena bat, pena handi bat, porque, nik uste dut, ahal gendule gehiago emon, da sobre todo ba, lehenengoko zatixan, porque ez da guain lan ona. Bueno, biharren kontra partido on bat urteskun, ez da, ekipu, bai toki guztixetan ondo on zan, bai aurrin, bai erdixan da bai atzin, eta oso juntu danok ez, gaur, beste rival bat daukagun aurrin, argi guana ba, gauzak errez ez dauzkunelako, asko guan jokatzen, zulutik nahira urten, eta argi guan ez dauzkune ixe regalako. Eta ikusi ere, jente onak arrela aurrin, eta kapazatile edozein momentutan minetzeko. Eta gu, nik uste dut, klabi, lehenengo zatixen ontala. Lehenengo zatixen on da, porque ez dugu emone, emoten getozen nivela, eta gero ja horri da nahi buelti emoti, oso gatxi izaten da. Halan da guzti be, erakutsi dugu, gu ez gala lehenengoko zatiko ekipu, sino que bigarren zatiko baino. Bueno, yo creo que, al final una pena porque queríamos sacar los 3 puntos aquí, llevarnos la victoria y una primera parte mala del equipo que luego cuesta darle la vuelta al resultado y yo creo que en la segunda parte hemos intentado dar todo lo que teníamos, todo lo que nos quedaba. Ha habido una jugada clave, yo creo que el 2-2 que nos anulan de Raúl, que pita falta, pero yo creo que ha sido clarísima de que no ha sido, pero bueno, oye, son cosas que pasan, unas veces a favor, otras veces en contra. Y bueno, luego ha venido el 3-1 de ellos, el 1-3 y al final, quieras o no, a trompicones, hemos conseguido meter el 2-3 y ahí se ha terminado. Una pena porque el equipo quería ganar y no ha podido ser. Bueno, quedan puntos todavía, está claro que cada vez se pone más difícil la cosa, pero oye, no hay que rendirse nunca, puede pasar cualquier cosa, y nosotros daremos todo el resto de los partidos que quedan. Es nuestro trabajo y es lo que queremos, ¿no? Terminar ahí arriba y ojalá sea en los puestos europeos.